haren pauso ez, begira ez. Herria aldatu, mundua konpondu, hori zuen amits. Eta 30 urtez, izarra hutsa aritu da izan. Gorpuzten. Bai baizioen ulerkari batek, elkarren lan hori uztatuz, etxatzen dira etxea. Etxe bat norberaren zat, etxe bat benentzat. Egan egiteko elkurriñak, egan egiteko arranoentzat. Historio bat kontatuko banu, araitik litzateke. Eta haren izerriez, ginez, irriez, nekez, nahi eta nahi gabez. 30 urtez, eta beste horren estez, ezina, gauziko horretarekin ez. Historio bat, ez da eta hori edabe. Kerik ez da bezala, jo bat.